Aurtengo egoera kontuan hartuta eta hondartzen edukiera kontrolatzeko helburuarekin, Bizkaiko Foru Aldundiak ezarritako sistemaz gain bandera laranja jarriko da segurtasun eta osasun neurriak behar bezala bermatu ezin direnean, eta gainera Bizkaia aplikazioan eta Foru Aldundiaren webgunean hondartza bizkaitarren momentuko egoeraren berri emango da. Bermeoko udalak herritarrari informazio gehigarria emango dion beste sistema bat ezarriko du herriko Aritzatzu hondartzaren gaineko aldean. Izan ere, burujabetasun zelaiaren bukaeran, hondartzara beheratzeko aldapa hasten den tokian, semaforo bat jarriko du kolore berde, laranja eta gorriarekin. Koloren sistema honen bitartez, herritarrak beraino joan gabe hondartzaren egoera zein den ezagutuko du. Berdeak, segurtasun neurriak behar bezala betetzen direla eta beheratzeko arazorik ez dagoela ziurtatuko dio. Laranjak ordea segurtasun neurriak betetzen direla baina mugan daudela adieraziko dio, beraz itxarotea gomendatuko zaio, jendea bertan pilatu ez dadin eta hondartza itxi behar ez dadin. Azkenik, kolore gorriak hondartza itxita dagoela jakinaraziko dio. Hondartzaren egoera zein den sorosleek eta herriko udaltzaingoak gainbegiratuko dute eta elkarlan honi esker semaforoaren kontrola eramango da. Hondartza denboraldia ekainaren 15ean hasiko da eta egun horretarako sistema hau ezarrita egotea aurre ikusten da. Hondartzaren ordutegia 11etatik 8etara izango da. Gainera, gehienez, hondartzan 3 ordu baino gehiago ez egotea eskatzen da herritar guztiek joateko aukera bera izan dezaten. Noski, gehienez, 20 pertsonako taldeak onartuko dira legeak markatzen duen bezala. Azkenik, Bermeoko udalak segurtasun eta osasun neurriak mesedez errespetatzeko eta erantzukizunez jokatzeko eskatzen du.